gunetan, medikuak, arreta gunetan, medikuak, arreta gunetan, medikuak. Medikuak, arreta gunetan, medikuak, arreta gunetan, horik ez. Osasunarekin, negoziorik ez. Osasunarekin, negoziorik ez. Osasunarekin, negoziorik ez. Osasunarekin, negoziorik eta dezagun. Osasun publikoa, errenta dezagun. Ospitalatean, elkarretaratzea egin genuen Donostia ospitalean. Bertan, salatu genuen Donostialdeko esiko earen egoera katastrofiko. Hau da, Donostialdeko erakunde sanitario integratuko etengabeko arretaguneen egoera katastrofiko. Datu bat ematearren, 2004ko txanden 26an medikua falta izan zen. Bide batez, arloko arduradun Maite Martinez, gerentearekin bilera bat egitea eskatu genuen. Egoera hori konpontzeko planteatzen duten alternatiba ezagutu ahal izateko. Hilabete eta erdi joan da dagoeneko, eta oraindik ez dugu erantzunik jaso. EAGak etengabeko arretaguneak medikurik gabe edukitzeak arriskuan jartzen du herritarren osasuna, eta ekitatea uzten du zerbitzuetara iristeko zailtasunagatik. Eta gehiegi kargatzen ditu ospitaleko larrialdiak. Normalduko aldugu osasun arretako zerbitzua medikurik gabe izatea, grebetan eskatzen diren gutxienekoak ere betetzen ez dituzten osasun arretako zerbitzuekin konformatzen da Osakidetza. Noiz arte, adabakiak, pionadak, bete gabeko txandak eta bar, egiturazko arazoetarako benetan egitura konponbiderik proposatu gabe. Osakidetzako buruen lasai konponduko da hitzonak izan arren, errealitatea soburu gogorra da eta justu kontrako erakusten dine. Osasun zerbitzuetarako sarbidean ekitatea hausten ari da, desberdintasunean sakonduz. Zer gertatuko dauda honetan? Gehiago murriztuko da dagoeneko murriztuta dagoen hori, Donostialdeko osasun publikoaren aldako plataformek ez dugu onartuko osasun publikoaren narriadura planifikatua. Horregatik, egin genuen 25ean elkarretaratzea handia kalean, horregatik gaur elkartu gara hemen, Bengoetxea kaleko arretagunean, eta hurrengo egunetan ere egingo dira beste pare bat elkarretaratze. Lehenengoa, Errenderian, datorren ostiralean, hilak 12 goizez, 11:30 Iztietako ambulatorioan. Eta 18an, osteguna, Lasarten, arratsaldeko 5:30 ambulatoria aurrean. Eta hemen jartzen duen ez ere, ez da Donostialdekoa, baina Irunen ere arazoak badituzte, eta 13an egingo dute arratsaldeko 7:00. Eskerrik asko, gerturatu zareten guztioi.